baina hezkuntza sailaren kudeaketa interesatu baten ondorioz, egoera oso konplexuak bizitzera eraman gaitu eskola askotan, gehiegietan. Horregatik, segregazio egoera gainditu eta denona eta denontzat izango diren ikastetxeak bultzatu behar ditugu. Beharrezkoak diren giza baliabidez hornituak eta azpiegitura duinekin. Bide horretan lanean jarraituko dugu, langileen lan baldintza duinen alde. Euskal Herriak, herri gisa, merezi duen benetako hezkuntza publiko eta burujabearen alde. Bide honetigoaz, gora langileon borroka!